Batzuk etortzen gara euskara ikastera edo euskaraz hitz egitera eta batzuek egiten dute kirola egiteko edo Euskal Herria ezagutzeko eta alde horretatik aukera paregabea da maila handiko euskaldunekin aritzeko. Bada helburua herrialde guztietatik pasatzea. Bizkaia eta Gipuzkoa gutxi samar eta Nafarroari egurra ematen diogu. Berez izan behar dute gutxieneko maila euskara aldetik komunikatzeko beste. Eskatzen dugun gauza bakarra da kirolarekiko hurbiltasuna, ez duzu zertan kirolari izan behar, eta 15 egunez euskaraz bizitzeko asmoa.